Europarekin lotzeko bidea edo tresna izan daiteke abiadura handiko trena eta Y-koa? Nik uste lehenengo puntu bat, adostasun bat, ez dakit lortuko dugun ala ez, baina trena dela etorkizuneko garraio modu egokiena, bai erabili ditzazkelako energia berriztagarriak, bai kapazidade handia dutelako, eta trena dela etorkizuneko garraio sisteman ikusteet hori normalean gehientsuek onartzen degula. Eta trena izanik, etorkizuneko garraio sistema importantena, adibidez, askoz ez kutsadura gutxiago sortzen du abioiak baino, demagun, jasangarriagoa da. Baina ez duzu bat akentzen beste ipintzeko, eta batera goa. Gauzakola izanik, logikoa da, Europan ezartzen ari den sistema bera guk ere sistema horrekin lotzea. Urte askotan egon geha, gure sistemakatik Europakin ezin trenak lotu, eta orain hori posiblea. Eta gero beste gauzatxo bat... Lotuta dago, ziurtatuta dago lotura. Gauza bat, barkatu, galdera da. Lotura hori, azken albisteek diotenez, Frantziak ez du oraindik oso argi, lotuko ote duen, Iñaki Gurrutxagari galdetu dio. Emango genioke, aitzakirik onena emango genduke, guk egingo ez bagendu. Hemen apostuak egin behar dira. Frantziak ere denak dute problemak. Gaur egun, Europan zera guztiak, aurrekontu publiko guztiak dituzte eragozpenak. Eta denak aidiak mantxotzen beraien obren ejekuzioa. Eta guk ere mantxatu egin beharko ditugu, baina horrek ez du esan nahi uko egin behar diogunik. Eta gauzatxo bat tekin bakarri bukatu nahi dut. Nolabait, gauzak bukatu behar dira momentu batean. Hoixe bai, noski baietz, adibidez, Gipuzkoako errepide sarea, duela aste bete, diputatu nagusiak, 55 milioieko tramo bat onartu du Antzula eta Bergara artean. Gipuzkoako errepide sarea iaia bukatuta dago. Horrekin bukatzen da. Beraz, errepideetan Gipuzkoak adibidez egin du inbertsio handi bat eta bukatu du. Hor bukatu da errepide sareak eskatzen ditugun beharrak. Gauzak bukatzen dienen bukatu da. Adibidez, errepide sarea nik usteet Gipuzkoan oso ona daukagula eta hori egiten denean, eta hor daukagu ere, bildu bera, hori zeratzen nahi da, bideratzen nahi da, bukatu da. Azpiegitura hori bukatu da. Eta hori eredu gisa jartzen dut. Hori eredu, momentu bat, goi, lasai. Edu Malagon, Gabon. Ekonomiari buruz hitz egiten ari garela, eta pentsatu dugu zergatik ez dugu hitz egingo ekonomilari batekin. Bera, ekonomia aplikatuko irakaslea da, unibertsitatean, Euskal Herriko Unibertsitatean, entzun dituzu hemen iritziak. Nik zure iritzia entzun nahiko nuke, begira, esaten da, azpiegitura handiak egin behar direla, zenbait lekutan entzun dut, egin behar direla krisi garaian ere, batez ere, horrek ekonomia suspertu egingo duelako. Bueno, hori izan diteke, segun ere, ze eredu ekonomikoa jarraitu nahi dugun. Lehen hemen esan da, ez? Aurreko gure garapen ekonomiko eredua, porlanean oinarrituta egon dela neurri batean, eta bai izan diteke pelaburreko bertaineko aukera bat, hainbat lanpostuk sortuko lirateke, hainbat enpresak tekinak aterako lituzkete, baina jakina, horri zama guzti hori edo ordainketa guzti hori, hasiera batean administrazioak asumitu beharko luke, eta epe luzean, zergak ordaintzen ditugunok, ordaindu beharko genuke. Osea, zorra handiagoa izango litzakela, ez? Bai, jakina. Jakina. Hombre, finanziazio... Eta horren etekinak, edo errenta, hemen aipatu da ez, errentagarritasun sozial ere, bueno, modu ezberdinetara aztertu ditzakegu, baina ze puntu arte itzuliko lizkiguke tekinoiek edo ordainduko lituzke luken zorra hori ikusi beharko itzateke. Hor gustatu zait Gorkak aipatu du, azpiegiturek abizen auki behar dutela, baina ez diegu abizeni jarri orain. Bueno, batzuk bentsat atera dira, Hemen erregea ematen du abiadura handiko trena dela, baina beste hain... Baina, Carlos Santimaria liburutegia, netzako azpiegitura bada. Nanogune, biomagune, eta guzti horiek ere azpiegitura baita. Aireportuak... Bueno, aireportuak, bai? Bai, bueno... Zenbat aireportu dauzkago hemen, begira, Loiu, Foronda,
Oingarbi. Miarritz. Miarritze. Miarritzeko aeroportua sarritan hartu dut. Noain. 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 Baita. Esan nahi du kilometro gutxitan. Baina horrek ez du neurri batean erakusten halako manikeismo bat ere izan daitekela eztabaida horretan, hau da. Hemen azpiegiturak egin direla esateak ez du kentzen, era berean, zientziaren, teknologiaren, balio gehigarriaren, produktibitatearen, internazionalizazioaren alde egin ez danik. Osea, nik uste dut gure eredu ekonomikoa zorionez, naiz eta egia dan arazoak dauzkagula, krisi ekonomiko erraldoi baten erdian gaudelako baita ere, baina gure eredu ekonomikoa ez da porlana. Egia da porlan asko egon dela, baina gure eredu ekonomikoa ez da hori. Eta horrek ez... Ekonomikoa ez baldin bada hori, nola inbertituko ditugu 6.000 milioi tren batian? Gehiago. Bera, gozatea esango dizuet, ni trenean enez zibila azkeneko 25 urteetan. Eta Iñakik esaten zuen, Iñakik esaten zuen, trena izango dela gure etorkizuneko azpiegitura. Barkatu, baina duda handia dauzkat. Duda handia dauzkat. Zeren eta... Garro, galdera bat egin dizu. Galdera espada, distantzia luzeetan zein izango litzateke? Hegazkina? Hegazkina? Distantzia luzeetan? Barkatu, baina Donostitik Bilboraino zulatu ere Euskal Herri guztia distantzia luzeetan ibiltzeko? Distantzia ez, Bilbo. Baina ez dezagun astu kontestu hau da. Bilbo ez da Donostiarekin konektatzen. Bilbo konektatzen da Donostiarekin, Donostiatik pasatzen dalako eje Atlantiko guztia. Eta Parisetik Bilbora joateko... Eta horrek ze onura ekarriko dugu guri. Guk gaztetuko ditugu 6.000 milioi barkatu, 6.000 milioi tren batian. Eta horrek Atlantikoakin konektatuta gotea... Berriz ari gera diskurtso... Langabei... Ze onura ekarriko dira? Berriz ari gera... Ari gera esaten eskuntzan eta osasuna murrizua... Berriz ari gera diskurtso manikoarekin. Abiadura handiko trenak lotu egingo gaitu Europarekin. Guazen abizena jartzera, abiadura handiko trenak lotu egingo ditu bidaiariak, lotu egingo ditu estatus ekonomiko bat ditu bidaiari bat, eta ez du lotura, esatet, nola ez du lotura, lotu egingo dut ez du lotura? Hiritarrek edo iritzi publikoak barneratu du nola baitere, ona dala abiadura handiko trena bat izatea, naiz eta inoiz ez hartu. Naiz eta ez erabili, eta hori da kontu horregatik esaten dut, Europarekin lotu zer nola. Hemen bitan agertu da etorkizuneko trena, etorkizuneko, ni galdera bat. Zeinek demontre daki jakin ere etorkizuna nolako izango den. Kapaz ez garenean esateko noiz sortuko den enplegua. Nik esaten dudanean... Orduan, hemen esaten denean etorkizuna eta hortara naho, eta lehen bezan du, hemen oso kontu zibili behar da, zuk esan duzu, amaitu behar da zirena, segun zenba falta den, edo igual aldatu behar da total proiektua, norantza atarako gaitu krisia. Baina egin dezakezu hori atzera. Ez gara bueltatuko atzera, ez da mugitu merkatzia hori eta berriro zorion. Atzera begira ikusi dezakezu zerk jarri gaitun egoera egoki batean eta zerk ez. Eta adibidez, Bilbo aipatu delen, baina Donostiara aipatuko dek. Eta hemen aipatu da adibidez Mirameneko parke teknologikoa. Sekulako inbertsioa dauka. Eta porlanean ere bai, inbertsioa, noski. Eta inbertsio horrek jartzen gaitu, iten gaitu lehiakorrago. Eta zera, garraioa, ekonomian gauza garrantzitsu bada, eta lehiakorrago izateko garraioa eta gauzak nola garraiatu eta nola garraiatu azkar horrek ere balore handia. Zertan geratzen da krisi energetikoa.